Egun on guztioi, eta ongi etorri, Martin Ugalde Parkera etorri zareten guztiok, eta baita ere, Berria telebista bitartez jardunaldi hau ikustera lotu zareten hoi. Esan dezakegu gaur Joan Mari Torraldairen eguna egitera goazela, bai? Bihar urtebete hiltzela. Uztailaren 31an hiltzen, eta udazkenean jakinek zenbaki monografiko bat, egin zuen Torraldairen ekarpena pixka bat aletuz eta xehetuz, eta Torraldai Euskara Herri izena jarri genion. Ulertzen genuelako bi hitzoien eta bi hitzoien elkarketa eta bi hitzoien elkarketa Joan Marik nola ulertzen zuen, hori bere ekarpenaren ardatza handietako badela, ezta? Esan dezakegu Joan Mari bazela zuhaitz bat, edo nahi baduzue larre bat, zerbaitain vertikala ez jartzeko, ezta? Nolabait, edo enbor bat bazuela, edo lur bat, edo larre bat, eta hortik hainbat adar eta hainbat landare ernarazi zituela. Azken finean, enbor horretan edo lur horretan esango genuke Euskara herria, Euskara jendea, eta bi hoien arteko harremana duintzeko eta biei Euskara herria eta lurrari hiruei etorkizun bat emateko nolabait lana izan zela berea, ezta? Bere obsesioetako bat. Joan Mari belaunaldi bateko kide da, 56ko belaunaldiko kide, beraz etzen frankotiratzaile bakarti bat izan, jakin taldean, noski, baina jakin taldea baita ere Euskara, Euskalduntasuna, Euskalgintza, modu berri, praktiko, aktibo eta emaitzak erdiesteko eta egiturak oinarrian jartzeko helburu zuen belaunaldi bateko kide da. Belaunaldi horretan pentsalari eta ekintzaile asko dago, izen handiak daude, baina ez dira 4, 5, 6, 10, nik uste dut baita ere jende asko izan zela militantziatik, horretan borrokatu zutenak, ikastolak sortzen, alfabetatzea sortzen, euskara batuaren alde egiten, eta hainbat borroketan. Beraz, belaunaldi bat, izen abizenekin bai, baina uste dut hor bat zegoela herri bat, eta gogo bat, herri gogo bat hori aurrera eramateko. Zer uste zuten belaunaldiark gerraosteko desertu hartatik, ez da? Eredentziari gabe esate zuen Joan Marik iritsi ginen gu mundura eta euskarara, ez da? Ze intuizio izan zuten, intuizio nagusi bat, gaur egun arte ekarri duguna, eta da euskarak egiten gaitu euskaldun, euskaldun ez da jaiotzen, egin egiten da, egin daiteke, beraz ikasi daiteke, beraz aldatu daiteke, euskalduntze prozesu bat abian jarri behar da, bai ala bai helduentzat, bai hezkuntza sisteman, bai unibertsitatean. Bigarren ideia bat esango nuke, euskara eta gu, ezta, kulturak salbatuko duela. Euskara kulturara sartzea, kultura zentzu zabalean. Bai irakasteko eta bai sortzeko. Bai zientziarako, bai antropologiarako, bai filosofiarako, bai hezkuntzarako, bai. Horra igotzeak eta esango dugu orduko hizkuntza normalizatu europearren antzera, mundu kultural zabal oso bat izateko aukera emateak salbatuko gaitu. Eta nik uste dut hori izan dela Joan Mariren inspirazioetako bat eta bere lanaren funtsa. Hori egiteko zer? Hori egiteko egitura mordo bat sortu. Joan Mariren pentsamendu praktiko bat zen. Hau da gogoeta, hau da markoa, horrela pentsatu behar dugu edo honek balio digu, baina honekin zer? Zer egingo dugu honekin? Ze izango da hurrengo urratsa? Eta beti praktikara lotuta eta zerrenda luzea du nun egondan Joan Mari. Esango dut hilabeti, hasieratik jakineko kide bezala. Alegia, Joan Mari egonda jakinek egon nahi izan duen toki horietan. Beti jakinen babesean, taldean erabakita
eremu hauek ireki behar ditugu eta abiatu eremu batzuk berri-berriak, ezta? Bueno, Euskalduntze alfabetatzean hasieran, Euskara Batuaren auzian 74tik Baionako biltzarrean Juan Mari Antzegoen, 78an Arantzazun jakinare bai, eta geroztik Euskaltzaindiko kide bezala, eta gogoan izango duzuenez Euskara Batuaren 50. urteurrenean ere ekitaldi nagusia Euskaltzaindiarena berak egin zuen. Pixka bat Euskara Batuaren aldeko lan eta borroka horren protagonistetako bat, esango dugu, baino izan zen ez da. Non gehiago, Elkar Argitaletxearen lehen bileran, fundazio bileran, gerora Elkar Fundazioan, Euskaldunon egunkarian, Eusenor proiektuan, UZEI proiektuan, astuko zaizkit, beste batzuk, baina ikastolen elkarten sorreran, hainbat tokitan. Euskal Idazleen Elkarteko lehenengo idazkari, 60ko hamarkada hasieran, pentsatu, egin eta egon, eta eman, eta txostenak idatzi, eta proiektuak egin, eta abiarazi, eta ekipoak osatu, eta jendea bildu, eta pixka bat, nik uste dut hori zela Juan Mari. Josia Zurmendik esate zuen, iaz egin genion elkarrizketa baten, zenbaki honetan bertan, Josia Zurmendik, bere adiskide, lankide, jakinkide, esaten zuen Juan Marik lan egiten zuela borroka bat balitz bezala. Hau da, dena lortzera goaz, edo dena lortzeko alegina egin behar dugu, bai? Temoso, intuizio honekin, ondo mugatuta zer egin behar da, nola egin behar da, urratsak definituta, baina borroka bat bezala ez da. Euskara Batua, ipatu dugu, leku berezia duena Juan Marik, egituragintzan ze garrantzi ematezun, egiturak sortu eta iraunarazi, ez daitezela izan egun bateko lorea. Euskalgintzaren gaineko pentsamendu bat baita ere belaunaldi horrekin lotuta, bai, esan duguna. Zergatik izan Euskaldun, uste dute galdera hori gaur egun agian, ez dakit, igual badu bere zera, baina 50ko hamarkadan egin beharreko galdera bazen, baldin eta pentsatu nahi bagenuen, pentsatu nahi zuten, zer egingo dugu Euskararekin, hemen bukatuko da, edo benetan emango diogu bultzada handi bat izan dadin hizkuntza moderno eta integratzaile bat, ezta? Liburugintzaren ikerketa, 42 urtez, segidan, utzik egin gabe. Liburugintzaren azterketa soziologikoa, Parisko soziologia ikasketak egin zituen hartako marko teorikoaren aritik, hau da, pentsatuta, liburugintzaren osasuna aztertzen badugu, kultura baten osasunaz ere zerbait jakingo dugula, ezta? Hori izan da bere lan bakar eta erraldo horietako bat, bakarrikindako horietako bat, ezta? Jakin taldearen barruan, egia da, baina berak urtero tematxu egindakoa. Eta noski, euskarazko liburugintza aztertzen hasita, lehenengo topatu zuen lehen arroka handia zentsura izan zen. Eta hor beste ikerketa alor bat irikizitzaion, bereziki frankismoak ezarri zuen zentsura, euskal munduari ezarri zion zentsura, eta horren gainean, seguraski bera izan da ikerlari handienetako bat, eta bakarrenetako bat ere bai. Ziurrenik, eta hor, liburu mordoxka baditu argitaratuak. Beste obsesiotako bat, beste eremu bat, euskarazko komunikabideen urgentzia, beharra, egunkaria sortu behar da, 100 urteko atzerapenekin, baina sortu genuen, Euskaldunon egunkaria, eta hor, lehen egunetik, azken egunera, administrazio kontseiluan lanean, eta denok dakigun bezala, lan eskerga eskuzabal eta ordu askotako lan horrek, larrutik nola ordaindu zuen beste batzuei ere gertatu bezala, egunkariaren itxieraren auzian, ezta? Eta azken puntu batea aipatuko nuke baita ere, transmisioaren obsesioa. Guk jaso ez dugun hori, edo guk jasotzeko ikaragarrizko lana egin behar izan dugun, hori bilatu, nortzegoen atzetik, zer egin zuten aurretik, nondi gatoz, bai? Hori, ondorengon belaunaldiek egin beharrik ez izateko transmititu dezagon. Egindakoa, egin duguna eta egingo dutena, oinarri har dezaten. Kritikatzeko,
beste bide batzuk hartzeko, segitzeko, aberasteko, pausua emateko, baina ezagutu ezagun, transmisioaren obsesioa, eta hori, jakin aldizkariaren proiektuan, orain bat egitasmo, digitalizazioak, elkarrizketa luzeak, Imanol Murua alkate eta diputatu zenaren biografia, Martin Ugalderen obra guztia bildu, eta bere biografia osotua egitea, Txillardegiren lan guztiak, hor badao, altxorra handi bat, osatzen oraindik ere bagabiltzana, baina transmisioa. Ezagutu dezagun, gero, jakin dezagun bentsa zer nundi gatu zen, eta zer balio ote digun zerbaitetarako, ezagutu. Hor kanpoan ikusi dituzue, bere liburu guztiak jarri ditugu ikusgai, esan bere obra osoa, jakin.eusen, digitalizatua dagoela, edonoren esku, libre eta klik batean, eta hor daude, berak idatzitako 24 liburuak, 47 liburu zati, alegia artikulu luze, eta prentxan idatzitako 41 egunkari eta aldizkaritan, alegia leku askotan, horrek ere esaten du, Juan Mariren talantea zerbait, zeinbat argitaltaritan idatzi zuen, kasi 600 artikulu, itzulpenak ere egin zituen, editore lanak, hor guztia, argazki batean edo ikusteko bere ekarpenaren lagin bat esango dugu, ezta? Juan Mariren hitz bat, edo esaldi bat, gu maratoiak korritzera atera gara esate zuen, ezta? Euskalgintzaz ari zen, kulturgintzaz ari zen, herrigintzaz ari zen, baina bera ere badakigu maratoilaria izan zela, hainbat korritu zituela, korrikalaria, mendizalea, atleta bat, bai euskalgintzan eta bai kirolean, baita ere. Eta esango nuke, honi gehituko nioke baita ere, bizizalea zela, bizitzaren zalea zela. Eta, bizi izan zituen poz eta garai makur, oso makurrak, eta egin zuen ekarpena, eta ekarpen horrek egin duen bidea, batzuetan begi argiagoz ikusiko zuen, bestetan ez hainbeste, baina batzela bizitzari optimismoz begiratzen zion persona bat, bizizalea, lagunekin egon zalea eta bizitza ospatu zalea. Eta, gaurko egun hau ere izan dadin, bizitza ospatzeko momentu bat. Gaurko saioan inguruan, bi xehetasun. Lau hizlari izango ditugu, David Anaut, Xabier Izagirre, Lourdes Otaegi eta Imanol Murua, banaka igoko dira eta bakoitzak Juan Mariren alor bat azalduko digu, eta lehenengo David Anaut eta Xabier Izagirre jardungo dute, eta tartean tartetxo bat ingo dugu, atxeden txiki bat, 10 minutu ordu laurden. Guk kafea hartu eta eman zalea gea, baina ezin dugu. Eta pena bada guretza, ezinezko montaje bat zen, mailak eta jartzea. Pena handi bat, baina gutxienez hankaluzatu eta komunera joteko tartetxo ingo dugu. Eta beraz, hasi ingo gara. Askatuko dio David Anauti, igotzeko,